Baionako Atalante zineman elkartu gara Itxaro Bordarekin. Txiki-txikitatik hasi zen idazten Itxaro. Bere ibilbidean hainbat poema liburu, narrazio eta eleberri argitaratu ditu. Prentxako kolaboratzailea eta Maiatz aldizkariaren sortzailetako bat ere bada, beste 11 proiekturen artean. Bertsolaritzak nabarmen eragindu Itxaroren bizitzan. Bertso sorta ugari plazaratu ditu eta jendaurrean ere aritu izan da kantuan. Izatez, Itxaro izena bere lehenengo bertso sorta argitaratzeko aukeratutako pseudonimoa da. Bernadette Borda gazteak familiari gehiegizko azalpenik ez emateko asmatu zuen. Hasieran, ene Bernadette Borda izen betzen, baina enuen nahi familiak eta ezagut nindezan, eta nahi nuen ere denbora berean idazle izen distiratsu bat ukan. Pixka bat hegoalde, iparalde biltzen zituen izen bat, eta justuki denbora haietan bazen Bizkaian tintatzaile bat, Itxaro Mentxaka ditzen zena, eta pentsatu nuen, eta hartuko diot bere izena, eta nire deiturarekin biak ze egiten duen, ongi soinu ona, musika ona, eta denbora berean ezagun eta ez ezagun gisa pasatzen ahal nintzen pseudonimo horrekin. Oroitzen dituzu ze bertso idatzi zenituen lehen aldiz zure ez izenarekin? Hasi nintzen bertsoak publikatzen herria astekariak. Eta badakit noizen 1974ko azaro abenduan. Gogoratzen naiz, eta denbora haietan, postan, Frantzia mailan, izan zen greba oso gogor bat 3 hilabete iraun zuena. Eta ene bertsoak egon ziren blokaturik, ez egiten bat hilabetez, postaren sareetan. Eta gero harriturik bat-batean herria astekariaren orrialdetan ikusi nituen. Eta ordutik aintzina, uste dut, hilabetero bertso sorta bat bidaltzen niela. Eta bertso horietan aipatzen nuen aktualitatea, gazte izatearen esperientzia eta horako gauzak aipatzen nituen, bai. Eta ongi gogoratzen naiz ze sentimendu nuen pasatu nintzelarik bertsoak eta poesiak bakarrik idaztetik. Lehen hizlauzezko tekstua landu nuen momentu hortaz ongi horretzen naiz ere. Uste dut beste egiazko jautzi bat bezala bizi izan nuela momentu hori. Abiatzen balin bazira tekstu bat idazten, badakizu bukatuko duzula, baina ez dakizu nun bukatuko duzun. Eta emeki behar bada gehiago gustatu zait esperientzia hori, ez jakitearen esperientzia hori jakitearen aldean. Eta noiz eskatzen dizu barruak, bertsoa eta noiz prosa? Bertsoarekin gehiago da pixka bat, ukabilka bat emaiteko bezala, edo fereka bat. Bi aldeak dira hor. Nahi badut norbaiti zerbaitendako eskerronezko zerbait egin, askotan bertsotan eginen dut. Gehienetan 8 txikian, Arestik ere erabiltzen zuen modu hortan. Aterako dut Abaro izeneko poema bilduma bat, hor baditut ere eginak bertsotan zonbait poema, bertso klasikoan, gure klasikoan, eta sonetoak ere badira, hor kausituko dira. Eniz bat ere matematikazalea, baina bertsoak idazten ditudanean edo koblak idazten ditudanean, badakit zenbakiak garantzitsuak direla, zenbakitzen badakidala, biderkatzen, kentzen eta bar. Uste joko espiritual matematiko bat bezala hartzen dudala. Geltokiaren gainetik iragaiten diren altzeiko bortitzak hortzen... Zu Itxaro idazle izateaz gain, hori bertso kantaria eta bertso jartzailea ere izan zara, baina gehien bat bertso jarriak egin dituzu. Bai. Zergatik urrundu zinen gehiago kantutik edo zer urrundu zintuen plazatik? Gutxi egin nuen plaza. 13 urte zibili nintzen, eta irri eginen duzuen orduko lagunak ziren Mendiburu, Xampun, Matxin, Arrozagarrai eta Ernest Alkat. Horietarik zonbait jadanik hilak direnak. Goratzen naiz izan ginela
iparraldetik 6 bat bertsolari Gernikako ezkerparetan kantatzen. Izango zen, 80ko hamarkada hasieran. Eta hanginen iparraldetik gazteak, Niko Etxart, Jean-Michel Bedatxaga eta hiruak. Eta gero Mendiburu, Arrosagarai eta Alkar. Eta han Bizkaiko beste bertsolariak orduan ere gazte belaunaldi bat baitzen egiten ari. Han elgarrekin kantatu ginuen eta uste dut bertso saio bat osorik egin ginuela. Uste dut psikologikoki oso zaila zitzaidala taula gainerat igotze hori. Eta zaila zitzaidan ere neska gisa gizon horien guztien artean ibiltzea, naiz eta pentsatzen ez bari manuen, automatikoki egiten manuen, ongi pasatzen zen, dut deus egaitekorik. Baina zaila zen hala ere alde hortarik eta ere beste gauza bat badut, oraindik ere gainditu ez dutana agas, da enere barne timiditate hori. Badut halako erabetasun bat bezala publikoari buruz. Oraindik ere sentitzen dutana, poesiak irakurtzera noalarik musikari batekin, hasia aintzineko ordua enetzat oso zaila da beti. Itxaro Borda bertxotan entzuten den grabazio bat eskuratu dugu Ernest Alkaten bidez. 1978ko Aierrako aberri egunekoa. Itxaro kantuan entzuterakoan, gainerako gizonezko bertsolariek harrituta erantzuten diote. Gaizki kantatzen dut horre, Gogoratzen zara? Bai. Naiz kontestoa gogoratzen, bena hitz potolo eta hondi horietaz bai. Euskal Herria askatu eta 60ko hamarkadako historioak dira. Esaten duz, ez nuen uste neskatxarikan bertxotan zenik bertxotan hasiko. Bai. Eta hogoi urte gutiago baritu, ez zuela beste batentzat utziko. Imaginen kokinkeria. Maiatzaldizkarian ere aritu izan zara, sortzailetako bat zara beste lagun batzuekin batera. Nola sortu zen Maiatzaldizkaria Euskal Herriko panoraman? Huts batetik abiatu ginen. Ez ginen bertsolari gazteak, baina idazle gazteak ginen, eta multso bat baginen iparraldean eta zailtasunak genituen gure tekstoen publikatzeko. Eta orduan erabaki ginuen 81ean, Bizintxe Zaharretaren inguruan eta aldizkari bat sortzea. Eta giro halakoxea zen Frantzian, lehen aldiz sozialistak ziren boterean, eta uste dut gauza asko leporatzen altzaie, baina kultura mailan gauza hainitz ekarri zuten baita euskal kulturari, pastoralak publikatzen ditugu, bertsoak, poesiak, ikerketa literarioak, sorkuntza. Hori, kantu asko egin dira zure olerkiekin. Bai. Zuk uste duzu musikak hitza eraldatzen duela? Musikak hitzari berez ez duen volumen bat emaiten dio. Eta uste dut Verlaine poetak egiten zuela, poesiaren
azken bilakaera kantua dela. Gehien ilusitu nahuena da, edo liteke testo bat idatzi nuen, molde zaharrean, nahi dut bertsotan eta molde metaforikoan, xiberotarrez, Zapelo eta June Xubururentzat, bi kantari zahar. Bakotxak bere balusezko botzarekin, eta teksto hori Pierre Paul Bertzaizek jarri zion musika, eta ataratzen eman zen kontzertu batean, behin bi botzetan eman zuten, eta etzen grabatu. Hor ere bada bertsolari munduaren efimerotasun hori. Baina, ene memorian gelditu da beti, eta gelditu da zonbaiten memorian Xuberoan ere. Inmigrazioaren gaiari lotutako bertso sorta kutxun bat aukeratu du Itxaro Bordak eta bertso pare bat errezitatu dizkigu. Salvadorren mendian galdu direnei. Migrazioen inguruko lekzio soziopolitiko bat emaiten dauku 10 bertsotan. Ezpeletako mendietan 3 beltzen hilotzak aurkitu zituzten, eta 3 beltz horiak egiten du bere kantua. Boteretsuak ilargiraino igantz zauzkigun orduan, nehoiz bezain bat injustizia ikusten dugu munduan. Batzu dirutan emokatuak, gako guziak eskuan, eta besteak ogia galdez biziaren iriskuan. Dirua deno gure nagusi, ikusiren da holako. Aberatsentzat, atekak zabal, hetxi pobrearen dako. Iduritzen zaut, gizona bada erreprotsurik gabeko, bidea libro behar lukela, nahi lekura joateko. Eta uste dut, bertsoaren metrika eta neurri eta muga horiek gure sozietatearen irudirat direla, ereduak izan daitezkela. Libre gira eta libre egiten gaitu muga horrek. Baldintzen barruan libre gira.